Ikurriñak 130 urte daramatza askatasunaren eta elkartasunaren simbolo izaten. Kontzeptu bi hauek aipatu nahi izan ditut, gure gizartea zorionez anitza dalako, eta gaur den-denok geure sexu eta genero identitatea, jatorria, erlijioa edo ideologia gorabera, den-denok ikurriñaren babespean gaude, ikurriñak denok ordezkatzen gaitu. Geure bandera, Euskadira aukera berrien bila datozen horien bandera ere bada. Askorentzat, bigarren etxea edo hasiera berri bat da. Eta Euskal diasporak bihotzean eta gogoan daraman aberriaren simboloa ere bai. Euskal nortasuna munduko txoko guztietako ekarpenekin eraikitzen dalako. Ikurriña zorionez denona dalako. Zurea, nirea, gurea, guztiona.